Hasiko gara, eman dugu minutu pare bat, pixka bat igual itxaroteko momentzu baten, baina ja hasiko gara gure gaurko itxaldiarekin. Lehenengo eta behin, eskerrak eman nahi diogu Ignazio Aldekoa kulturetxeari, berriz ere, aurten jada bigarren urtea, aukera emateko horrelako ziklo bat martxo bertintasunean, gauzatzeko. Eta guretzat da aukera paregabekoa, zabaltzeko emakumeon historia, emakumeon beste narratiba batzuk historian zehar, arkeologian, denetarik hitz egiten dugu. Aurrekoan hitz egin genuen emakume baskoi buruz, baina Al-Andaluzen. Beste batzuk izango ditugu, urrengo astean hitz egingo dugu emakume bati buruz, Leonor de Aquitania, oso interesgarria, oso personaje importantea, eta gero amaituko dugu emakumeon presentzia edo urnikuntzan, hemen Euskal Herrian, oso lana interesgarria, nola batera ziren, oda sortu ziren sozializatzeko sareak eta abar emakumen artean hornikuntza horretan, batez ere erdi aroan eta aro modernoan batez ere. Eta gaur hemen daukagu Janire Castrillo, eskerrik asko Janire etortzeagatik, da gure iaia fijo bat, eskerrak, bere lana oso interesgarria delako, eta eskertzeko asko eskerrak handiak eman berari, beti eskatzen diogu zerbait interesgarria kontatu historiari buruz, emakumeen historiari buruz, eta beti dago prez, eta gainera ikusiko duzuen moduan lana itxel interesgarria dela. Eta bera da historiako doktorea, hemen unibertsitate horretan, EHUn, eta Euskal Herriko erdi aroko emakumei eta merkatearitzari buruzko hainbat ikerketa argitaratu ditu, bai lan munduan, emakumeon lan munduan emakumeek izan zuten parte hartzea, garaiko feminitate eredu ideiak nolakoak ziren, eta bere tesia izan zen Las mujeres vascas durante la Edad Media, vida familiar, capacidades jurídicas, roles sociales y trabajo, eta eskerrak liburua ere badago, berak argitaratu zuen gero, oso liburu interesgarria, ulertzeko eta jakiteko erdi aroan, beko erdi aroan nola bizi ziren emakumeak eta gizartean nolakoa zen hori kontuan hartuta. Momentu honetan, hezkuntza fakultatean dago lanean, Bilbon, Leioan kampusean, eta didaktika, gizarte zientzien didaktikan sailean. Eta, azpimarratzeko nola ez berak dituen ikerketa hildo nagusiak haien artean, bai? Euskal Herrian erdi aroaren irakaskuntzan indarrean dagoen eredu aztertzea du izpide, horren gainean kurrikulum edukia, testu liburuak, irakaskuntzan informaleko espazioak, besteak beste, eta bebai erdi aroko emakumei buruzko eskuratutako ezagutzak irakaskuntzaren esparruan, eta gaur egun emaitzak ona ematen ari diren, ala ez, ezta? Eta bebai nola ez sozialki eztabaidagarriak diren gaien potentziala aztertzea, ala nola memoria historikoa, historiaren irakaskuntzan, hizkuntza formalean, adibidez, zertatzeko eta herritasur kompetentzian garatzeko bide gisa. Ikusi duzuen moduan, bere kurrikulum, bere ikerketa lerroak oso interesgarriak eta oso zabalak dira, eta ziur nago bere hitzaldia gaur ere oso interesgarri izango dela, eta, azteko prez, berriz ere, eskerrik asko, gurekin etortzeagatik eta aurrera.
Bueno, eskerrik asko zuri, Teresa, gonbidapena luzatzeagatik, eta eskerrik asko ere bertaratu zareten personei. Nik gaurkoan Erdi Aro amaierako gerraren esparruari genero begirada bat luzatu nahiko nioke. Izan ere, Erdi Aroko gizarteak funtzio militarra rol maskulinoaren barruan edo parte kontsideratu izan zuen arren, gerra emakumeek ere hurbiletik bizi izan zuten kontua izan zen, garaiko gizartearen eta garaiko komunitateen kide ziren heinean, eta arekiko parte hartze modu desberdinak garatu zituzten. Parte hartze modu horiek biktima rola zaratago doaz, naiz eta egia den normalean guduzelaian soldadu gisa parte hartu ez zutela, kenduta, aski ezaguna den Juana de Arcoren figura eta antzeko salbuespenak. Beraz, gure lurretan emakumeek gerran izandako agentzia modu horiek aztertuko ditut hitzaldian zehar, eta esatea egia dela azken bi hamarkadetan Espainiar testuinguruan nabarmen garatu direla emakumeak eta gerra bateratzen dituzten ikerketak, eta zentzu horretan badaude ikerketa sorta bat mai gaineratu dutenak nola erregina desberdinek, gaztelako erregina desberdinek, kanpaina militarrei buruzko erabakietan, antolakuntzan edo finantziazioan parte hartu zuten, hala nola Gaztelako Urraka 12. mendean, Berengela 13. mendean, Maria de Molina 14. edo Isabel Katolikoa 15. mendean. Ikerketa horiek ere mahai gainean jarri dute nola Andre Noblek gatazka eszenatokietan arerioen erasuen aurrean kereiak jarri zituzten abian, bitartekaritza lanak ere burutu zituztela, eta horietaz gain beste ikerketa batzuk agerian utzi dute nola herrixeeko emakumeek ere batzuetan hirietan gertatu ziren matxinadetan ere parte hartu zutela, izan ezarritako ordena iraultzeko edo ordena hori mantentzeko. Orduan, nik gaur arreta nahi dut jarri hemen Euskal Lurretan, eta Euskal Lur hauetan eman ziren gatazketan, 14. eta 15. mendeetan. Eta saiatuko naiz apur bat karakterizatzen gatazka horietan parte hartu zuten emakumeen kolektiboak zeintzuk izan ziren, eta kolektibo horietako bakoitzak kontutan hartuta ze interes zituen, ze estamentuko parte ziren, zen olako ekintzak jarri zituzten praktikan. Horretarako, baliatu ditut iturri historiko desberdinak, nagusiki kronikak eta bereziki Bien andanzas e fortunas, Lope García de Salazarrek Portugaleten 15. mende erdialdean idatzitako kronika, baina horietaz gain, kroniketaz gain, erabili ditut ere legedi bilduma batzuk, bereziki hermandaden lege bildumak eta iturri judizialak ere. Eta hitzaldia 3 ardatzetan edo antolatu dut, alde batetik lehenengo eta behin, bando borrokak apur bat ezaugarritzeko sarrera txiki bat egingo dut, eta horren ostean lehenik emakume nobleen parte hartzea bando borroketan aztertuko dut apur bat, eta gero ja herrixeeko emakumeen parte hartze modu horiek edo agentzia modu horiek. Orduan, gerra Erdi Aroko Euskal Lurretan, bando gerrak, esan behar da, zerekin hasi baino lehen, edo mamian sartu baino lehen, mendebaldeko Europan, gatazkak sozial handan alertu zirela, 15. mendean bereziki 14. mendeko krisialdiaren ostean presio feudala asko areagotu zelako nekazarien gain. Eta marko horretan kokatzen dira ere Euskal Lurretan garatu ziren bando gerrak. Euskal Probintzietan, literatura historikoak horrela izendatu ditu, edo horrela izendatu du Erdi Aroko konfliktibitatea, eta termino honekin, bando gerrak edo bando borrokak terminoarekin, gatazka sorta bat ari gara erreferentziatzen, errenta eta errentaren banaketarekin eta nagusitasun politiko eta sozialarekin zerikusia izan zutenak. Eta
bando gerra hauek norabide desberdinetan garatu ziren. Alde batetik, leinu noble nagusienen fakzio desberdinak jarri ziren aurrez aurre, tradizionalki ezagutze ditugunak oñatiar eta ganboatar bandoak bezala. Bando horietan leinu desberdinak biltzen ziren, basaiotza paktoen baitan lotuta zeudenak, eta arerioen kontrako lapurketak, erreketak, eta baita ere batzutan erailketak puntualki burutu zituzten. Leinu printzipaletako ahaide nagusiek, los parientes mayores, nagusigoagatik lehiatzen ziren, eta garaiko irudutegian erabiltzen zen más valer terminoak. A ber, quien valía más, hori zen lehia. Eta, batzutan, tentzio horiek, leinu handien arteko tentzio horiek, talka armatuetan amaitu zuten, gehienetan maila lokalean edo eskualdekoan gauzatu ziren liskar txikiak izan ziren, eta lantzean behin bakarrik orokortu ziren probintzia oso batean edo probintziatik haratago. Beraz, gerra termino erabiltzen dudanean hitzaldian zehar, gerra mota honi buruz arituko naiz. Baina esan dut, bando borroka zabaldu zirela kolektibo desberdinetara, eta orain aipatu dut, leinu nagusiak aurrez aurre jarri zirela, baina horretaz gain ere, bando borroken baitan, gertatu zen nobleziako leinu horiek berak nekazarien aurka aritu egin zirela, esan duan bezala presio feudalaren areagotzearen ondorioz, eta nobleziak jarri zituen indarrean deitzen ditugunak usadio txarrak, los malos usos. Zergak handitu zituzten, jabetza komunalen eta gobernu organoen kontrola bereganatu nahi izan zuten, nekazarien eskubideak urratu zituzten, eta gainera, noble horiek batzutan, haien lurretan bizi ziren nekazal biztanleriaren kontrako lapurretak eta abusu desberdinak gauzatu zituzten, askotan lakaio edo laguntzaile taldeak baliatu horretarako. Eta horretaz gain, leinu, nekazari leinu handiak, tentzio horietaz gain, egon zen hirugarren tentzio gune bat, gauzatu zena leinu noble tradizionalen eta hirietan nagusitzen ari ziren oligarkia berrien edo burgesia berriaren artean. Eta, hor lehia zen apur bat hiribilduetako kontzejuetan nork zuen eragin handiagoa ikustea. Orduan, ikusten duzuen bezala bando gerrak edo bando borrokak badira tentzio gune desberdinak barne biltzen dituzten gatazkak, eta 15. mendean heldu zen konfliktibitatearen puntu gorena gurean, eta orduan Gaztelako monarkia ja kontsideratu zuen bando borroka zirela arazo bat, eta jarri zituzten indarrean hermandade izeneko erakunde batzuk, nobleziak eragiten zituen segurtasun hiritarraren kontrako eraso horiek nolabait borrokatzeko eta pixkanaka legearen gainetik zeudela uste zuten ahaide nagusi horiek zigortzen hasi ziren. Eta klima nahasi horretan, edo klima gatazkatzu horretan, emakumeek ere orduko gizartearen parte gisa espreski parte hartu zuten, posizio desberdinetatik lehen esan duan bezala, eta, saiatuko naiz orain ilustratzen nobleziako emakumeek zenolako agentzia moduak izan zituzten bando borroketan. Orduan, ezer baino lehen esatea ezaguna delan ikuste nola andre feudalek haien leinuen buruzagitzan edo jaurerrien gobernuan jartzen zirela normalean gizonezko zenide presturik ez zegoenean. Izan, zenarra joaten zelako kanpora, kortera eta denboraldi bat pasatzen zuelakoan, edo izan hiltzen zalako, orduan emazteak hartzen zuen, seme nagusiena oraindik adin txikikoa zen bitartean, jaurerriaren gobernuaren ardura. Eta ardura horren barruan ere kontemplatzen zen funtzio militarrak burutzea.
Eta, baditugu, bienandantzas e fortunas lehen aipatu dudan Bizkaitar kronikan, kasu batzuk dokumentatuta, non ikusten ditugun ahaide nagusiak diren emakumeak gizonen ausentzian leinuko tropak mobilizatzen. Adibide horien artean, kronikak kontatzen digu Doña Maria Alfonsa Mujikakoaren kasua, Bizkaiko Mujika Butroi leinu indartzuko kidea. 1911an bere senarra, Gonzalo Gómez Butroikoa kanpoan gortean zegoen bitartean, Maria Alfonsak hartu zuen ahaideak militarki aktibatzeko eta Bilbora eramateko kargua, eta bera joan zen personalmente gatazkagunera. Bilbon gertatzen ari zena zen, bi leinu lokalen arteko tentzioak lehertu egin zirela, arbolantzak eta legizamunak, eta lokala zen gatazka hori handitu egin zen zergatik. Zer, Bizkaiko Ganboatarren burua zen Juan de Abendaño, gerturatu zen Bilbora legizamun leinua laguntzeko. Eta orduan, Bizkaitar Oñatiar banduaren burua, Maria Alfonsa, bertaratu behar izan zen arbolantzak laguntzeko. Eta, bienandantzasen kontatzen zaigu, nola Bilbora joan zen soldaduekin eta talaian atrintzeratu egin zen, eta, bertan zegoela lortu zuen bere zui semea arteagar batek laguntza ematea, eta, borrokain bat egunetan luzatu zen, korregidoreak tregua bat ezarri zuen arte. Zehazki, zeran, bienandantzas kronikan aipatu egiten dena edo kontatu egiten dena da, como vino Doña María Alonso, mujer de Gonzalo Gómez de Butrón, con todo su solar en su socorro, en socorro de los Arbolancha, porque Gonzalo Gómez era en la corte, púsose en la atalaya de Bilbao en la Rentería, vino en ayuda de los Butrón Fortuny García de Arteaga, su yerno, y estando allí escaramuzando, peleando noches y días, vino Gonzalo Gómez de la corte y fizo el doctor Gonzalo Moro, el corregidor, treguas del rey, y esparciéronse todos a sus comarcas. Orduan, egia esan beharra badago, ez daude gure iturrietan horrelako esku hartzeak emakumeen partetik dokumentatzen dituzten aipu gehiago, baina aurki ditzakegu emakumeak bando borroken estenatoki honetan bestelako funtzio batzu gauzatzen. Horien artean, leinuari eragindako erasoi erantzuteko abisuak luzatzen eta senideak nolabait militarki aktibatzen, deialdiak luzatzen. Adibide bat dugu, bienandantzasen ere agertzen dena, Maria Sarmientorena, Aialako Andrea zen, bera, eta 1912an Orozkoko ibarrean gertatutako bando gertakari batean izandako papera saltzen digu kronikak. Bere senarra, Aialako jauna, Fernán Pérez Aialakoa, kortean zegoen, hau ere, eta orduan Martín Ruiz de Abendaño arerio bat hurbildu zen Aialako ibarrera, eta dorretze batean gotortu egin zen, Arrigorriagaren gaineko kontrola nahi zuelarik. Eta kronika kontatzen digu, como lo supo Doña María de Sarmiento, mujer del dicho Fernán Pérez, llamó a toda la gente de la casa de Ayala y a todas sus parentelas. Y vinieron en su ayuda don Pedro Vélez de Guevara y otro, y una serie de aliados. Mariaren deialdira batu ziren aliatu horiek, eta Abendañotarra zegoen eraikinera hurbildu, setiatu egin zuten, heriotza batzu gertatu ziren, harik eta berriro ere korregidoreak, Bizkaiko korregidoreak tregua bat ezarri, eta horrek giroaren lasaitzea ekarri zuen arte. Beste funtzio bat emakumeek bete zutena izan zen gatazken kudeaketa politiko-judizialaren ardura hartzea. Hau ilustratzeko balio digun kasu bat, Konstantza Aialakoarena da, bera Oñatiko Jaurerriko Andrea zen, 15. mende hasieran alargundu egin zen, eta bere semea Pedro Vélez de Guevara handitu arte, Jaurerriko gidaritza hartu zuen. Eta gobernaldi horretan zehar, basaioen matxinadak izan zituen,
Eta, lehen esan dudan arrazoiagatik, nekazarien kontrako presio feudala areagotu zelako eta bar, ez? Eta orduan ze pasatu zen, alde batetik lehenizko Ibarreko bizilagunak altzatu ziren 1421 eta bien andanza zen berriro ere kontatzen digu Lope García de Salazarrek nola aita, Konstantzaren aita, Fernán Pérez de Ayala, Aiarako jauna, hurbildu zen oinatira, matxinara militarki zapaltzeko. Hala baina, Konstantza bera izan zen, matxinadaren ondotik eman ziren negoziazio politikoen protagonista. Negoziazio horietan lehenizko basailuekin, ordenantza kapitulatu bat negoziatu egin zuen adibidez, hainbat eskubide emanez nekazari horiei eta trukean haien obedientzia eskuratuz berriro ere. Horretaz gain, 3 urte beranduago, Arrasateko bizilagunak matxinatu eta Zalgibargo bere dorretzea, Konstantzaren dorretzea, eraitzi egin zuten. Eta aurreko kasuan bezala, berriro ere aita, Fernán Pérez de Ayala gerturatu zen militarki zapaltzeko eraisketaren egileak, eta berriro ere Konstantzak asumitu egin zuen auziaren kudeaketa politiko eta judiziala. Lehenik eta behin, erasotzaileak kortean akusatu egin zituen, eta ondoren hiribilduarekin adiskidetzen saiatu egin zen, eta onartu zuen basailuen kontrako auziak baliogabetzea, eraitzi zioten dorrearengatik kalte ordainak jasotzearen baldintzarekin eta ura berriro berreraikitzeko aukera izatearen truke. Kasu horietaz gain, Nobleziako Andrek garaiko gatazketan parte hartzeko beste modu bat hitzaren erabilera gatazkan eragiteko izan zen, edo hortan izan zuen oinarria. Lope García de Salazar kronistak berak kontatzen digu nola bere emaztea, Doña Juana Butroikoa, aitak zituen, bere aitak zituen hainbat auzi militarretan parte hartzeko konbentzitu zuen Juanak Lope. Eta bikotearen 5 seme bidali zituzten Aitaginarreba laguntzera. Kronistak kontatzen digu zehazki edo erabiltzen dituen hitzeatzak dira que tanto pudo la porfia de la mujer, de Juana de Butrón, que terminó enviando a sus 5 hijos. Orduan, hitzaren bidez eragin zezaketen gatazkaren norabidea saiatzeko aldatzen, alde batetik, eta beste alde batetik hitza erabiltzen zezaketen ere gatazkak baretzeko. Bitartekaritza, gatazketan bitartekari lan horiek egitea, kontsideratu du Erdi Aroko historiografiak bereziki zeregin femenino bat zela. Eta baditugu ere hemen gurean adibideak. Zehazki Juana de Arteagaren adibidea daukagu. Juana Arteagakoak Mungian 1440 batean gertatu zen talka armatu batean, izen apur bat aldeak baretzen eta dizkidetzen saiatzen, ez zuen arrakasterik izan, baina saiatu zen. Eta, bando oinatearraren buruan, Mungiako bataila horretan, Gómez González Butroikoa zegoen, bere neba, Juanaren neba, eta beste aldean Pedro Avendaño. Eta, esaten du Beñan Danzas Crónicas que anduvo Doña Juana de Arteaga, la hermana, en tratar treguas entre ellos. Baina, esan duen bezala zen adostasunik egon, eta azkenean borroka egin gauzatu zen. Kuriosoa da, lehenen arteko talka armatu horien eszenatokietan egiaztatu dugula Euskal kasuan emakumeak presente egoten zirela. Ez soldadu gisa, baina bai presente. Eta ematen du badela lurralde honek izandako berezitasun bat zer Espainiako beste lurralde batzutan momentuz ez da horrelakorik aipatzen ikerketetan.
Erakusten dizuedan aipu hau, interesgarria da oso, duodenarium izeneko tratadu batetik aterata dago, eta hau, Alonso de Cartagena Burgosekoa pezpikua zenak idatzi zuen 1442an. Bizkaiko emakumei buruz zera esaten du. Algunas mujeres participan en los enfrentamientos de sus maridos, traen escudos y lanzas a los combatientes, y en medio de esas luchas, después de arrojar las lanzas de una y otra parte, se sabe que en ocasiones las mujeres se han metido en medio para devolver las lanzas a sus maridos y han recibido a veces heridas letales. Hace poco, cuando recorriendo la región montañosa me detuve en Balmaseda, surgida de repente una trifulca, una matrona noble murió a causa de una flecha. Como al oírlo me quedase sorprendido y criticase el hecho, los que estaban presentes me dijeron que a menudo habían sucedido cosas similares, pues como en aquella región las mujeres asisten a menudo al fragor de las luchas, necesario es que reciban el fruto de las refriegas. Alde batetik aipu hau dago, eta beste alde batetik gure kronika lokalean, Bienandanza se fortuna zen, horrelako pasarte bat ere registratzen da. Enkarterrietako Salazar eta Somano leinuen arteko borroka baten arira, kontatzen digute nola, fue ferida Urraca Fernández, que andaba despartiendo entre ellos de una saeta por las espaldas. Murió de ella al cabo de 9 días. Beraz, badakigu borroka estenatokietan oso posiblea dela gurean maiz emakumeak egon izana. Eta nobleziako emakumeen parte hartze edo agentzia moduekin amaitzeko beste dimentsio batean koka daitekeen kontu bat akart. Eta bada nola nobleziako emakume hauek garatu zuten eginkizun bat zala zegozkien espazioetan leinuaren ohorea goraipatzea eta memoria sendotzea hau zuen oinarri, ez? Berdi Aroan ohikoa zen emakumezkoek hildako zenideen omenez, haien hileta ospakizunetan eresia edo endetza izeneko bersoak improvisatzea gaur egungo bersolarien antzera. Eresia horietan emakumeek hildako zenidearen bizitza eta ekintzak oroitzen zituzten, heriotzak eragindako mina ere adieraziz, nolabaiteko leinuaren aldeko propaganda era batean. Eta eresiak ziren nobleziaren ondare bat, klase sozial guztietako emakumeek kantatzen zituzten eta garaiko heriotza errituen parte ziren. Baina gauza da oda horietako batzuk, emakume nobleen oda batzuk gure kroniketan gorde egin direla, eta Esteban de Garibairen kronika batean esate baterako badago Arrasateko Santza Osaetakoak abestutako eresia, bere senar Martin Bañezen omenez abestu zuen, eta senarra Ibarretako Burdinolan eraila izan zen Aramaioko arerioen eskutik 1464an, bando borroken puntu esanguratsuenetako bat izan zen Arrasateko erretzaren osteko mendeku espirale horretan. Eta Garibaik gordetako edo idatzitako eta kronikan santzari esleitutako mendekutonoko bertsoek esaten dute oinetako lurrau jabit ikara lau haragiok berau bezala Martin Bañez Ibarretan hildala, hartuko dot esku batean gezia, bestean zuzi iratzegurra eta erreko dot Aramaio guztia. Eta hau esan da, bagoaz beste kolektibo baten agentziak aztertzera edo agentzia erak aztertzera, eta zein ere mutan jardun zuten edo jardun ziren herrixeeko emakumeak, ez hori izango litzateke orain erantzun beharreko galdera. Baina haiekin edo mamian sartu baino lehen ere bi kontu, ez, emakume hauen inguruan. Alde batetik emakume hauen errealitatea askoz gutxiago ezagutzen dugu, zer iturrietan duten presentzia askoz eskasagoa da nobleziako emakumeen presentzia baino.
gehienetan agertzen zaizkigu era kolektiboan, campesinas, eta izen propio hori barik iturrietan. Eta horretaz gain, kontutan hartu behar dugu ere, emakume hauen kasuan, haiek ezin izan zutela kontzejuetako, herrietako kontzejuetan parte hartu alkate gisa edo kargo instituzionalik ezin izan zuten garatu. Noblesiako emakumeen kasuan horreman zan zirrikitu bat potere feudalaren logikak ahalbidetzen zuelako mantentzea leinu baten barruan, adar printzipal baten barruan lurralde horren gobernua, eta adar horren barruan gizonezkorik zegoenean orduan sartzen ziren emakumeak rol supletorioan nahi badugu. Hori esen gertatzen herrietako kontzejuetan, hirietako kontzejuetan, eta alde nabarmena da, segutziago ikustea ere implikatuko du emakumeak iturrietan. Askoz gehiago beharko dugu edo esfortzu handiagoa lokalizatzeko eta dokumentatzeko ze pasatzen zen hauekin. Hori doala aurretik, bai? Hala ere, Erdiaroko amaierako 2 mendeetan, Euskal Probintzietan, bizi izan genuen gatazka giro horretan, aukerak aurkeztu ziren ere, herrixeko emakumeek noizean behin ekintza eta erabaki espazioetan agertzeko. Bando borrokekin lotutako prozesu desberdinetan. Eta hori da, orain saiatuko naizena apur bat ilustratzen. Non ikusten ditugu emakumeak? Bueno, nekazariekin hasiko naiz, bai. Lehen adierazi dut biztanleriaren sektore ahulenetakoa zirela eta nobleziaren usadiotzarren biktima izan zirela. Ez da, zergen handitzea, baliabide naturalen galera, gobernu organoen kontrola nahi zuten noblezen eragin hori, nobleen lakaioen lapurretak, abusuak eta abar, ez da. Eta kontutan hartu behar dugu ere, emakumeen kasuan ekstra bat aurkitzen zela dela abusu sexualen biktima izan zirela. Espediente batzuk ezagutzen ditugu gurean ere, ala nola Juan Alonso Mujikakoaren kasua, Aramaioko jauna zen hau, eta 1488an Aramaioko basaiuek errege justiziaren aurrean salatu zuten jauna, makina bat abusu egin izan aleporatuta, tartean neskatilen bortzaketa errepikakorrak. Orduan, hori esan da orain bai. Ingurumari horretan, nekazariek aire nagusien aurkako ekintza politikoak jarri zituztenez, eta emakumeek nekazarien kolektibo horren barruan ere, ekintza armatuetan fizikoki parte hartu ez zuten arren aldaketa politikoa ekarri zuten prozesuetan presente egon ziren. Besteak beste, diapositiban jarri duan bezala, emakumen parte hartzea erregistratzen da, hainbat landa komunitate hiribildu baten jurisdizioan abezindatzeko 14. mendean hasi zen prozesuan. Landa komunitate askok hiribildu batekin abezindatzea bilatu zuten, kontratu bat sinatuta, errege jurisdizioan sartzeko, ze hiribilduak errege jurisdiziokoak ziren, eta hor jaunak ez zeukan aginterik, eta horrela agide nagusien presioetatik ihes egitea lortzen zuten. Usadio txarroietatik pur bate aldentzea lortzen zuten. Gipuzkoan landa komunitate batzuk hiribilduekin sinatutako abezindamiento kontratu hauek gorde egin dira, edo baditugu, eta ikusten dugu horietako batzuetan emakumeek ere parte hartu zutela sinatzaien gutxiengo bat iren arren. Adibidez, 1383an Zumarragako 29 auzokidek Urretzuko hiribilduarekin hiriko bizilagun izateko kontratu bat sinatu zuten, eta hor bazeuden emakume batzuk. Bazeuden emakumeak baita ere, Albisturgo herriak eta Alkizako herriak Tolosako hiribilduarekin sinatutako abezindamiento kontratuan. Eta, prozesu horietan orduan ikusten ditugu presente.
hermandadeekin lotutako dinamiketan ere ikusten ditugu presente. Esan dut lehen, erakunde hauek jaun andre feudalen gehiegikerien kontra egiten zutela erreginen babesean, monarkiaren babesean. Eta, egia da emakumeek ez zutela inoiz mando posturik bete hermandadeetan, baina probintziako batzar generaletara joaten ziren komunitateko prokuradoren izendapenean bai parte hartu zutela. Besteak beste, Arabako hermandadako ordenantzek eskubide hori aitortzen zieten emakume alargunei. Etxe auzokidetza eskubideak zituen etxe baten buru zeuden emakumeei alegia, horregatik alargunak. Ildo horretan badakigu 1957an Arabako hermandadeari atxikitzeko Aguraingo jurisdikzioko herri desberdinetako bizilagunek pleitu omenaldi bat egin zutela Ordoñanan, eta ekitaldi horretan parte hartu zuten personen 10% inguru emakumeak izan ziren. Lehen komentatu dudana, Araban eta zehazki Agurainen ahaide nagusiek nekazarien presioa areagautu zuten une batean, eta hor tentzioak sortu, eta hermandadeekiko atxikimendu hau edo atxikitzeko ekitaldei hau burutu egin zen, bale? 100 eskuderok hartu zuten parte, eta esan duan bezala, 10% emakumeak izan ziren, gehienak alargunak eta auzokidetza eskubideak zituen esku baten buruan zeuden, bale? Beste izaera politikoko ekitaldi batzuetan ere dokumentatzen dira emakumeak. Por ejemplo, hirugarren gatazka esparru bat edo. Herrien artean, herri desberdinen artean ere, tentzioak sortu ziren askotan baliabide naturalen ustiaketa edo muga kontuak zirela eta. Eta orduan, kasu horietan herriek bilatu zuten arbitro batek ebaztea haien ezbaiak. Eta, behin epaia luzatzen zenean, herri horietako bizilagunek egiten zuten sinatu dokumentu bat esateko bai onartzen dugu epaia, eta horrelako dokumentuetan ere emakumeak agertzen zaizkigu. 1556an zehazki Gereñu eta La Minoria Arabako herrisken artean auzi bat suertatu zen, epai bat eman zen, eta epaia onartzen zuten personen artean Dominika izeneko emakume bat zegoen. Baita ere, nekazarien eta hiri oligarkien artean tentzioak eman ziren batzutan, hasiera batean abezindatu nahi hori eman bazen ere, denporaren poderioz, gertatu zen hirietako oligarkiek geroz eta kontrol zurrunagoa proiektatzen zutela abezindatutako nekazal komunitateen gainean, eta nolabait kompetentziak zentralizatzea bilatzen zuten, eta hor sortu zen ere tentzio foko bat, eta horrekin, prozesu horiekin edo auzi horiekin lotutako espedienteetan ere emakumeak agertzen zaizkigu. Adibidez, prokuradoreak izendatzen epaiketan parte hartzeko, arbitroak izendatzen, eta barrez. 1984an Errenteriako hiribilduaren eta Oiartzungo herrien arteko desadostasuna konpontzeko aldek korregidorea izendatu zuten arbitro, eta izendapen ofizialean, sinatzaileen artean, Oiartzungo biztanleen artean, biak emakume agertzen ziren. Doña Maria Ibáñez de Lekuona eta Domenja de Erretegi. Seguru asko, lehen esan duan bezala, alargunak eta familia buruak hauek ere izango zirenak. Orduan, iturriek erakusten digute tesitura berezietan, gatazkak zeudenean, eta erabakiek ahalik eta sendotasun gehiago behar zuten momentuetan, orduan emakumeak landa esparruko herri batzarretan parte hartu zuten.
Esan bezala, insisto, auzo eskubideak zituzten, etzen jabeak ziren, alargunak ziren nagusiki ez bakarrik, zer salbuespenak ere badaude, baina gehienetan horrela zen, eta hori bai, ematen du behin desadostasunak edo tentzioa dertza agertzen zenean, normalitatera bueltak ekartzen zuela berriro emakumeak mundu politikotik kanporatzea. Baina, bueno, hauek dira, bando gerrekin lotutako prozesuietako batzuetan ikus ditzakegun emakumeen agentzia moduak. Badaude beste batzuk. Eta, hemen badugu kasu bat, oinarria daukana hitzaren erabilpenean ere, gatazka apur bat indartzeko, bai? Gatazka pizteko. Eta gizonak ekintza armatura pasatzeko, aktibatzeko. Irunen gertatu zen, 15. mende maieran, eta, garai honetan, Hondarribi hiribildua oso indartsua zen, ondoan zegoen, eta Irun bazen herrixka txiki bat, haien eraginpean zegoena. Orduan, momentu batean, Hondarribiko kontzejuak ordenantza gogor batzuk promulgatzen ditu, Irunen hazkundea gelditzeko asmoarekin, eta apur bat bere nagusitasuna bermatzeko. Eta, beste gauza batzuen artean, debekatzen dute Irunin produktu batzuk edo salgai batzuekin komertzializatzea, debekatzen dute etxe berriak eraikitzea, eta bar. Eta honek egiten du eztanda momentu batean, eta 1989an zehazki matxinada bat pizten da Irunen. Eta matxinada horretan erailko dute Hondarribiko sindikoa, Esteban de Aduna. Eta, badago epaiketa bat garatzen dena honen harira, eta lekukoek, haien lekukoetzetan kontatzen digute nola Irungo emakumeak, matxinada horren estandan zerikusi handia izan zuten. Adibidez, Domingo Oiangurenkoak kontatzen du que por este testigo no osó pasar por debajo de la lanza y consentir lo que ellos hacían, le amenazaban diciéndoselo a algunas mujeres de las que pasaban por donde estaba. O sea, nola berak ez zuen onartu apur bat matxinada egiten ari ziren hoiekin batzea, hor inguruan zeuden emakume batzuk esan zioten aizu. Apur bat itxitxusiak edo erabili zituzten, ez? Eta gero Esteban Olaberrikoak beste lekuko batek kontatzen zuen que vio venir a cierta gente armada y que venían a recibir a algunos de los que estaban en esta villa porque se decía que iban huyendo y que asimismo salían sus mujeres y que estos que allí venían eran los que habían sido en la dicha muerte heridas, el asesinato del síndico, ¿es? Orduan, emakumeek ekintza armatuan eragin zuten hitzaren bidez kasu honetan, eta, de hecho, epaiketa honen sententzian, Irungo alargunak ere zigortuak izan ziren, bale? Eta, aurreko guztietan, berez, zentratu naiz nobleetan, hitz egin dut ere herrixeeko emakume batzuen inguruan, nekazariak alde batetik eta gero, herrisketan edo hirietan bizi ziren emakumeen inguruan, baina badago bando borroken baitan beste kolektibo bat, beste emakumezko kolektibo bat, kolektibo partikularra da, zer hauek dira aide nagusien zerbitzura zeuden lakaioak, lehen aipatu ditudan laguntzaile edo lan itxusia egiten zuten lakaio hauekin, eta ibiltzen zirenak nekazariei abusuak egiten, lapurketak egiten, eta askotan jaun Andrearen dorretzean bizi zirenak, hauekin bikote harremana zuten mantzebak dira, kolektibo partikularra, emakumeena, nahi nukena orain aztertu. Eta, badakigu, edo lehen kontatu dut apur bat, nola hermandadeak sendotu ahala, nola aide nagusiak zigortu zituzten, baita lakaioak ere, bale? Ordenantzetan, hermandadeen kapituladotan ikusten dugu nola akotatu hauek delinkuente gisa ikusiak diren eta bilatuak dira
eta zigortuak. Eta, bueno, haiekin harremana zuten emakume hauek, manzebas bezala agertzen dira iturrietan, eta hitz honek, manzebak, egiten dio erreferentzia eskontzaz kanpoko bikotea harreman bat daukan emakume bati. Eta, bueno, hau ez egoen guztiz ondo ikusita behar diaroan. Bai? Eskontzaz kanpoko bikote harremanen kontua, bueno, zen apur bat terreno pantanoso, ez? Orduan, ordenamendu batzuetan, ikusten dugu nola akotatuen manzebak ere pilatuak eta zigortuak diren. Zerekin, ibilbide infamante batekin. Tokiko elizako atean, belarri bat hiltzatuz, amaitzen zen ibilbide infamante batekin zigortzen zituzten manzeba hauek. Odan, hau zigor gogorra zen, eta nire ustez bazen talde honen, kolektibo honen desprestigioaren adierazgarri bat. Seguramente ari garelako hitz egiten bando borroketan zegoen sektore marginalenari buruz. Eta, bueno, markinan, badago espediente bat, 1970ekoa, enon agertzen zaizkigun manzeba hauek, bando eta leinuen arteko gertakari baten arira, ez? Markinan bi leinu nagusi zeuden, ugartearrak eta barroetak, eta etxabituak zeuden. Eta, egun batean, ugarte leinukoak barroetarren etxean sartu egin ziren, eta, lapurketa bat egin zioten, erre egin zuten dorrea, eta gainera eskudero bat erail zuten. Eta, Bizkaiko korregidorea sartu zen zuzenean hau hemen ordena jartzera, ez? Eta zorroztasun handiarekin jardun zuen, bale? Zigortu zituen zuzeneko protagonistak, bale? Eta horrez gain, zigortu zituen, edo kondena, luzatu egin zuen, bi leinuetako lakaioen bikoteetara, manzebeetara, bale? Manzeben inguruan, sententzia honetan esaten zena zen, baziela emakume batzuk liskar ugari sustatu zituztenak markinan, Andre Noble askoren izena eta orea publikoki zikindu zutela, eta haien jardunak, edo delitu hauek, ez daukate zuzeneko zerikusirik epaitzen ari zen gertakizun larri horrekin, baina bai hiribilduko gizarte bizitzarekin, ez? Con el día a día. Eta, paiak, desde luego, marrazten digun emakume profila, manzeba honen profila, da oso marginala, lehen esan duan bezala, ohore gabe eta adjetibo negatibo andana aplikatzen dizkiete. Alde batetik esaten dute, lehen esan dudana, ez? Hitz bera, manzebak direla. Eta beraz, eskontzaz kanpoko bikote harreman bat publikoki mantentzen zutela, eta honek orduko moral sexuala apurtzen zuen, eta haien zintzotasuna eta ohorea zalantzan jartzen zuen. Baina gainera, deitzen zituzten profazadas. Son mancebas, son profazadas. Zer da profazada bat? Profazadak hitzak egiten dio referentzia errespeturik ez daukan persona bati eta oso salapartatsua den persona bati. Y solo existe en género gramatical femenino en esta época, por cierto. ¿Vale? Solo hay profazadas, ez dago profazadorik. Manzeba hauek dira manzebak, dira profazadak, eta baita ere retxatoras edo alkahuetak. Hau da, alkahuetek egiten zuten, fama honeko emakumeak eta gizonak lotzen zituzten topaketa sexualak eukitzeko. Eta hori oso garaian zigortua zegoen. Orduan, nola ziren manzebas, profazadas, eta hemen gauza gehiago esaten dira, testimonieras eta ez dakize gehiago, hiribildutik, markinatik bota egin zituzten, 3 leguatara, desterratuta. Esaten zuen sententziak, pasarte horretan. Se fallan en esta villa de Marquina muchas mujeres embarraganadas, emancebadas, con muchos lacayos y malhechores, y aún con hombres casados, las cuales son algunas de ellas alcahuetas, otras fechasoras, errechatoras, testimonieras, eporasadas, desporasadas.
por causa de las cuales se revuelven y han revuelto en esta dicha villa, en sus rabales, en su merindad, muchos ruidos e escándalos entre los vecinos y vecinas. Y aún lo que es más feo y abominable, que desfaman y han desfamado las tales a muchas nobles damas, casadas y por casar, por lo cual mandamos que sean desterradas de la villa e tierras con 3 leguas enrededor. Eta, bueno, hau bazen, destierra garai honetan zen zigor gogorra, zen norbera galtzen zituen beretzeaz gain, bere sare, oinarrizko sareak bizitzarako funtseskoak zirenak, harreman sareak, babes sareak, orduan zigor gogorra zen. Eta zigor honen gogortasunak nire ustez agerian uzten du emakume kolektibo honek ere izan zuela nolabait ere bere papela, Markinan orduan gertatu ziren bando tentzioen testiguru honetan, bestela zergatik zigortu horrela emakume gisajo hauek. Zer egingo zuten. Eta bueno, apur baia izten noa, eta bueno, bakarrik azpimarratzean ikuste dut behar diaroko gatazken testinguruan naiz eta dimentsio militarrean estamendu desberdinetako gizonak izan protagonista, emakumeek ere izan zutela nolabaiteko parte hartzea esparru desberdinetan. Zalantzabarik orduko gizartearen parte bezala eta orduko komunitate horietako kide bezala hurbiletik bizi izan zuten edo bizi izan zituzten indarkeria episodioak eta ikusi egun moduan funtzio desberdinak bete zituzten. Apur bat ikuspegia zabaltzen badugu eta konturatzen bagara gerra ekintza armatuez haratago doan fenomeno sozial konplexu bat dela, emakumeak aurkitzen ditugu makina bat esparrutan, zuzenean ikusigun bezala gudarako baliabide eta jenteak mobilizatzen. Berba eta eragin sareak baliatzen gatazkaren etorkizunean eragiteko, erezien bidez familiaren ohorea berresartzeko propaganda egiten, batzarretan parte hartzen eta erabakiak hartzen, eta jakinan ikuste dut beti ere emakume bakoitzak talde edo estamentu sozial jakin batean integratutako sujetu gisa, bere ekintzak proiektatu zituela talde horren interesen noranzkoan. Eta baita ere gatazkaren ondorioak sufritu ere. Emakumeak behar diaroan bando borrokak jasan zituzten komunitate horien parte zirelako noski. Eta, honekin amaitu egin dute kontatu beharrekoa, eta orain presnago, zalantzak geratu badira, edo norbaitek iradokizunen bat, edo komentario bat badauka, partekatzeko eta hitz egiteko, nahi beste. Eskerrik asko. Igual, galderaren bat edo baldin badugu, animatu lagunen artean gaude. Ni bakarrik azpimarratzeko uste dut hitzaldia oso argia izan dela, niretzat super ondo estrukturatuta. Bai, horrela ikusi dut nik. Oso argia dino esan nahi dudana, oso argi ikusten da zuk esan duzuna, azken finean gizarteen parte zirela emakumeak, eta nola ikusi behar dugu gerra momentu honetan, guda momentu honetan, horri buruz hitz egiten ari gara, ekintza moduan ez da bakarrik batalla edo hortik baina haratago, bai? Eta horrezagatik pentsatzen dut oso niretzat oso geratu dela, eta gainera aipuak edo, beste begirada batekin ikusita aipuak, ikusten da beti antze egon direla. Ez da bakarrik orain, bitu, agertzen ari dira, edo aldatzen ari garela gauzak eta agertzen dira, ez, betidanik egon direla antze. Ez da, igual ondo begiratu behar, besterik ez. Bai, nik uste dut historiaren kasuan oso argia dela aipatzen ari zaren galderen planteamendua eta ikuspegi aldaketa hori, iturri batek ez du berez hitz egiten, edo ez du berez ezer kontatzen.
iturriari norberak egin behar dio galdetu. Eta egiten den galdera horren arabera, eskuratzen ditugu erantzun batzuk edo beste batzuk, ez? Hor dago gakoa, bai. Bien, Andantzas e Fortunaz beti egon da hor. Eta Lopek 15. mendean idatzi eta beti egon dira hor aipu horiek, beti egon da hor historia hori eta beti egon dira hor emakumeak. Kontua da, pues bueno, batzutan ez badiogu gure buruari galdetzen, edo ez badaukagu kezka hori eta non zeuden, pues iturriak ez digu erantzuna, emango guk eraiki behar dugu erantzun hori. Bai, erabat ados, eta horretan datza. Bai. Bueno, animatzen zarete edo oso argi geratu da dena, ezta? Nigatik oso ondo, bai. Ni bakarrik, bueno, izateko zuk epaitu dituzun iturriak, pues dira, claro, testuak, ezta? Artxibokoak eta abar. Eta ni, bueno, pixka bat nire aldera eramaten dudala, ni arkeologian arloan batez ere egiten dula, eta, claro, guk normalean materialitateari buruz, ezta? Hitz egiten dugu, eta claro, hasi igual, berdiaroan igual, pues momentu honetan, ez daikot buruan adibideren bat, ze objektu, ze artefakto igual lotu alditugu, erakusteko gerra hori, baina izan nahi handiarekin, baina bai pentsatzen ari naiz, goi erdiaroan edo hainbat hilerritan ezpatak agertzen dira, eta zientzia eta analizi esker momentu honetan, hilerri horietan ikusten ari da, emakumeak izan ziren pertsona horiek ere ezpateekin lurperatzen dituzte. Bai. Bai. Interesgarria. Bai. Entonces, bueno, badakit. Kontuan hartu behar dugu, ezpata horren esanahia, zein den, baina, bueno, oso interesgarria gaia, eta gainera ikusten ari gara, nora aldatzen ari garen narratiba historikoak, zientifikoagoak, osoagoak, eta egiazkoagoak. Totalmente, hori da. Guztiontzako, ez da bakarrik emakumeentzako, gizonentzako, beste agente batzuentzako, umeentzako, pertsona helduentzako, porque guztiok, pertsona hori guztiek parte hartu zuten historia. Errealitate historiko horren parte dira denak, ez? Aro historiko horren parte dira denak. Bueno, pues zalantzarik ez baldin badago, bakarrik komentatzeko berriro janeri berriz ere eskerrik asko, etortzeagatik. Ea zerbait prestatu aldugu urrengo urtera, bai? Beti etortzen da, eta da plazerutza, eta oso interesgarria, eta zerbait asmatuko dugu. Bueno, pues eskerrik asko zuei bai etortzeagatik, eta urrengo astean ere berriro gongo gara hemen, Leonor de Ekiteanari buruz, hitz egingo dugu, así que, bueno, esan dugu moduan eskerrik asko etortzeagatik.